Orain, prest lezakako trikitisa eskola. Itxaso Elizagoinen ikasleak. Elurra joan direnean, nire mendien artean, eguzkia teloian atzekalean da. Ateratzeko beldur da, beldur eszenikoa, aspaldian zezez duen obra honetan. Lesakatik mundura egoan mugitu, koloreak eraman bizita sentitu, erromeria ezin liteke gelditu, gure musikak denak aldarazten ditu, piztiak baretu eta bareak piztitu. Saltxara dobre mirik inun balin bada, nahi bada kale jira, nahi bada balada, nahi duzuen erako lesakarrak gara. Izatzuenetan ilargiko erregina, lamiaren irudia jaman arturak egina, munduan aurkitut ere beste batzure berdina, ez dakit galduko dudan, zuganako maite mina, munduan aurkitut ere beste batzure berdina, ez dakit galduko dudan, zuganako maite mina. Eguneroko altxorrak dira dizdiratxuak, boa marinela, boa naufragoa, itxasoan betiko hondoratua. Asko kitxura utxetik, asko irudipena du asko kitxura utxetik, ez baruz ezagutetik, bai biztaratuko bani, ez baruz ezagutetik, bai biztaratuko bani. La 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 la
ardi guztietatik beratzen desberdinena. Ez entzuria, ez emetza, ez handiena, ez txikiena, baina bat zeukan zerbait beste guztiek ez zeukatena. Artzaiak beraz zuen maiteena. Dezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik goratuta, jende zoriontsua herri libre batean, herri libre batean. Har dezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik goratuta, jende zoriontsua herri libre batean, herri libre batean. Eskerrik asko zuei. Bueno, hau iritsi da bukaerara. Gogoratu, orain zurrundu, jateko eta edateko zerbait jarriko dugu hemen, eta hurbildu. Eta ez nuke nahi bukatu baita ere, Arbizuko udal jendeari eskerrak eman gabe. Alkatesa eta bere zinegotze guziai, berai laguntzari gabe ezingo nukelako horrelako ekitalderikan antolatu. Berai txalo bero bat eta mila esker Nafarroko Teknitzia Elkartearen izenean. Besterik gabe zuen gustoko izango zerelakoan, aurrera ere saiatuko gerala aldegun neurrian horrelako gauzak antolatzen. Mila esker, hurbildu zareten guztioi. Eta agur.